Urdinek aurreratu ziren, Untoriak ezker horman arrimatutako pilota Barriolak ezen izan zuen frontisean jarri, Idoatek huts egin zuen gero. Ameskeria baino etzen izan, jostailu izan zirelako atzo Jaunarena eta Untoria, Idoate eta Barriolaren esku. Hiruko berdinketatik 17 eta 3 joan ziren txantreakoa eta Leitzarra. 14 tanto jarraian alajaina. Markagailuan aurretik jarri gara, horrek nik uste bai Mikeleri eta baineri lasaitasuna eman digula eta haik estutu egin ditu ez. Ilusioz gainezka ziren gazteak, biak ere lehen aldiz San Mateoko torneo handian, Jaunaren Axalaren ordez, Untoria etxean gainera. Baina Idoatek eta Barriolak tantoak egin ala, gero eta urduriago jarri ziren urdinak. Presaka eta huts asko eginez, 11 egin zituen guztira Jaunarenak. Veteranoek jarritako amuari heldu zioten gazteek. Esan triste ez, partidu txarrein da, eta olako aldeakin galduta, eta oainik tristego. 17 eta 7 murriztu zuten aldea urdinek, 7. izan zen euren azken tantoa. 22 eta 7 amaitu zen partida, Idoatek eta Barriolak bihar jokatuko dute Cecilio eta Irujoren kontra. Irabazleek finalerako txartela lortuko dute.